Bueno, ni Fer Gorostiza naiz, nola begiratu behar dut, parkatu? Vale. Bueno, ni Fer Gorostiza naiz eta mindfulness alako tailer txikitxo bat eman dut. Barakatik nator, Donostiatik, Baraka psikologia integralako zentro bada eta mindfulnessa lantzen du psikiatrian eta psikologian aspaldidanik eta zabaltzen ari da mindfulnessa ondela 25 urte. Espainiako foro oso potente batean dago, meditazioa eta zientzia deitzen dana, foroa aurten Donostien eginda, Tabakaleran, eta ikusi dugu zein ongi egiten dion gizarteari mindfulnessen teknikak. Eta hori dela eta ia zabaltzen ariketa toki gehienetara. Eta ni gaur etorri naiz zonea, manuk dituzidalako eta gogoko dudalako jendea animatzea. Badakidalako zein onuragarria den neure buruarentzako hala izan dalako eta gure ikastarotatik edo pasatu dan ia 200 eta piko personengan ere izan duen eragina ere ikusteko aukera izan dut. Hori dela eta gaurko saioa, motza izan da, ordu bat erdi eta gutxiago, inkluso, berandu hasi gea. Baina bai, helarazi nahi izan diot, etorri den jende mediku eta psikologoi, pizkatxo bat zientziatik begiratuta, mindfulnessak ze eragin duen gure burmuinean. Eta gure burmuinean duen eragin horrek ze eragin daukan gure gorputzean. Eta gure gorputzean daukan eragin horrek ze laguntza handia ematen gaurko gizarteari dauzkan hainbat gaixotasun ja kroniko bihurtu diren horiei. Adibidez, estresa dela, ansiedadea dela, adikzioak direla. Hori guztiok dira gure bizimoduaren emaitza bat. Eta mindfulnessek irakasten diguna da nola ikusi gure bizitza beste betaurreko batzukin, betaurreko garbi batzukin, errealitatea oraingua bizitzeko aukera zabaltzea geure bizitzari. Eta ez interpretatzea gure gaurko bizitza burmuinean gordeta dauzkagun milaka gogorapen edo oroipen edo horren arabera. Eta pizkatxo bat hori egin dugu, eta batez ere praktika egin dugu. Ze mindfulness ez dago praktikari gabe. Beraz, saiatu geha alik eta praktika gehien egiten, jendea beregan sentitzeko benetan zer den eta zer sentitzen da, eta hala izan da. Denbora gutxi izan bada ere, jendeak sentitu du mindfulnessekin nola harmonizatzen dugun gure arnazkata eta gure gorputza eta nola ematen digun lasaitasuna eta posible dan beraie jarraitzea bideo honetatikan eta batez ere bere pazientei aukera marabilloso hau helerazteko posibilitatea izatea aurrerantzean.